在真稀有啊。 Arratza jundege? Sí. Arratza teatege? Un poco ya he ido. Venga, Sergio, una demostración. No, txema, hasi. Bolatu gila berreskuratu gendunean urteko bola eta toka eguna ospatzeko Federazio Atletikan eskatu ziguten. Lehendoko komisio eskatu zion aberre itia zaukaen festa hori. Ordutik aurrea, hasi ginen pentsatzen, nola batzuk moitu ginen eta genekigun bola botatzen eta kurpile ematen eta orduan pentsatu genuen talde bat osatzea. Bola eta toka eta lotura hori pixka desberdintasun pixka bat emateko asmatu genuen bolan tok izen hori eman genuen. Federatuta gabiltza 16 lagun, bola eta toka bi arlotan. Bola gehiena eta 12 daude bolan eta gero tokan, lau fijo daude eta gero bolari batzuk ere tokan ere botatzeko. Taldea osatu genuen, azaroan erregistroan sartu genituen paperak eta dana eta hortik aurrea, zeinen pixka harremanetan federazioakin eta nola bideratu gure joera. Hango txapelketa larun bat ontakoa festatako aurrerapen bada. Gehiagi espilatzatik gauza gehiagi espilatzatik denbora gutxi aurreratu egin da tira dau. Baina, berez festetako tira da dau. Herri mailan badakigu azalduko gala batzuk, ezakit, kanpotik beste bat etorrikoan, horren zai gaude, dena dela, gu artean balima ere guztu heliko geha. Ondo pasako dugu. Festak pixkat alboan utzita zeudelako, bolatok ja pixkat ahaztuta egon da. Eta, haman berriz martxa pixkat eman nahi dugu, eta, lortzen daun. Jarraitzen dugunak gehiengoa gaituk lehen oin da 25 urte ibilitako bolatoki hontan eta hasieraiekin ikusita orduan nahiko moldatze ginela eta ikusita eskua goreta geneukagula jakin gabe hasi geha eta hortik gaudea. Pixkanaka, gauzak egiten nahi geha, aurten txapelketetan da ibili geha, Gipuzkoan zehar ibili geha, Goierrin eta inguruko herritan ere. Eta pixkat eak usten, zautzen gaudela.